Arratsaldeon, Madalena bigarrenean, eta ezer baino lehen, eskerik asko, Txantxangorri kantaria berri honen aurkezpenera etortzeagatik. Eta ongi etorri lehenik, Zapira indar guztioi, zuena da liburua. Eta zuekin batera, ongi etorri Jomari Irigoieni. Zapira indarrok, etxekotzat baitaukazue Jomari, eta berak egin du gainera liburuaren hitzaurrea. Eta eskerrik asko, hemen zaudeten hoi liburua aurkezteko. Pio Perez Aldasoro, Zapira indarrei buruz, gehiena dakiena noski, etxekoak enduta. Berak egina da, Jose Zapirainen bertso malkoak saiakera hunkigarria. Arratsaldeon, Pio. Arratsaldeon. Jose Mari Iriondo, du aurkezpen handiri behar, auspoa taldekoa eta adiskide jatorra. Zaharra, adiskide zaharra. Imanol Irigoien, Jomariren anaia, altzatarra, Zapira indarren auzokoa, hau ere poeta Jomari bezala eta gainera artista pintorea. Imanolek irakorriko dizkigu Jomarik idatzitakoak, eta gero berak erantzitakoak bere kolkotik. Eskerrik asko Imanol. Eta hor behean, Joanito Zapirain, Zapira indarra, Joseren biloba eta Manuelen semea. Gaur Zarautzen bizi da bertara ezkonduta, eta ni bertsolari baten bilan ebilela, hemen Txantxangorri kantari hontako bertsoa kantatzeko Joanito bera aurreatu. Eta ni kantatuko banitu, eskerrik asko Joanito. Madalenak aipatuz hasi naiz. Eta Madalenak gogoan bukatu zuen Atainok Txantxangorri kantaria. Orduan, liburua argitaratu zenean, inork etzekien nor eskutatzen zen Atainoren atzean. Ez izena baitzen Ataino. Gaur, badakigu haren berezko izena, Salvador Zapirain, eta badakigu Hondarribian zegoela kaputxino, eta osaba frailea zela Zapirain dorrentzat. Honela dio Atainok, Salvadorren osaba fraileak, liburuaren amaieran. Hurrengo Madalenetan, seme batek bere jaiotetxean aurkitu zuen utsuneari jarri zizkion bertsoak ongi datoz bukaerako. Hitzoiek poleki irakurrita konturatzen gara. Hurrengo Madalenetan dira 1957ko Madalenak. Urte hartako urtarrilean hil baitzan aita Jose. Seme batek, semea Salvador bera da. Bera jarritako bertsoa dira. Eta jaiotetxea, jakina, Bordaxar basarritea. 12 bertsoa dira. Hemen, bi kantatuko dizkigu Joanitok. Aurrenekoa eta azkenekoa. Bide bat esan da, Joanito jaio berria zen Atona Jose hiltzanean. Aurra, Joanito. Nervioso gaude, baina, ateatzen. Oitu bezala herriko jaitan,
Io nintzen baserrira, txikitan alai eduki nindun, oroiz goxoen kabira. Sartu orduko bihotza ilun, malko isilak begira. Maitagarri bat falta dalako, gauzak aldatu baitira. Haren lekua bete da aurki, gure lekuko berria. Anai maiteak ez egin negar, ilunak badu argia. Banakagoa zeneko, jainkuak dauka jarria. Denok bilduta postuko geran, betirakoa berria. Horrela bukatzen da liburua. Azken bertsoaren sermoi kutsuaz. Eta badirudi, sermoi kutsua izaten zutela Osoa Fraidearen Madalenetako Bazkalondoko hizketa saioak ere. Izan ere, Madalena joan eta Madalenak etorri, Zapiraindarrok Bordasarren biltza zineten, eta Osoa Fraidea ere bai. Eta Bazkalondo bakoitzean, osabak hitza hartu eta gari bateko pasadizuak kontatu eta kontatu. Eta horrela zenbait Madalenetan. Lekaroztik ere, etortzen omentzan, Bordasarrera Osaba Frailea, Madalenetan, mendiz mendi bere abitu eta sandalia. Haren poza Bordasarrera iristen zenean, eta haren hitz jarrioa Bazkalondotan. Zeinek pentsatu behar zuen, sermoi haien atzean liburu ederrau zegoela. Orain, 3. aldiz plazaratzen da liburua. Lehen aldiz, 1979an plazaratu zen. Bigarrenez, 14 urte geroago. Eta orain, 3. aldiz, Euskara Batuan. Juan Mari Irigoyenen hitzaurre bikainarekin. Txantxangagorri kantaria eta ni izan zezakeen izenburu hitzaurreak. Ez dakit hobeto egin daitekeen. Dagoeneko azaldu dira protagonista nagusiak. Liburuaren azalean bertan daude. Hasteko Jose, azaleko irudian. Txantxangorria egan aldamenean. Jose, zuetako batzuen atxona, beste batzuen birraitona, azken batean Joseren biografia bizitza baita liburua. Ondoren, idazlearen izena, liburuaren azalean Ataño. Eta liburuaren bizkarrean berriz, Salvador Zapirain Ezeiza Ataño. Azalean, urrutian, pasarri bat. Telatu gorriarekin, Bordasar. Jose, Salvador eta hainbat Zapiraindarren jaiotetxea. Izan ere, hitz batean, Juan Mari Irigoyenek hitzaurrean dioenez,
Bordaxarraren saga luzea da eleberri honetako protagonista. Orain, alderdi batzuk aipatuko ditut liburuarenak, ea lehenbailen amaitze dudan, adituek, Imanolek eta Piok hitz egin dezaten. Hasteko, liburuaren aita jauna, aita pontekoa, Antonio Zabala, jesuita, Tolosan jaio, 1928an, eta Xabiarren bizizala, Iruñean hiltzana 2009an. Auspoa bildumak utzita joan zen gure artetik. Guztira 303 obra, ia 400 liburu. Hoietako asko bertsolari buruzkoak eta bertsoz osatuak. Orain, Zabalaren eskutik egin dezagun atzera 45 urte. Goazen 1975era, Franco hiltzen urtera. Ordurako, Antonio Zabalak bazeramantzan 21 urte buru belarri bertso papelen artean. Izan ere, 1954an hasi zen bertso paperak biltzen. Xabiarren eskolak ematen, praktikak egiten ari zala. 26 urte zituen. Handik, 2 urte eta erdira, bilduak omen zituen 50.000 bertso. Auskalo zenbat, bertso papel. 2000. 5 urte geroago, 1961an argitaratu zuen bere lehen liburua. Eta 14 urte geroago, 1975an, 122 zenbaki zituen auspoa bildumak. Hoietan argitaratura zituen Zabalak 101 bertsolariren bertsoak. Bibliografia, bizitza eta guzti. Eta 100 bertsolari hoietako 16 ziren errenteriarrak edo errenteriakoak. Beraz, 6tik bat. Horregatik zioen Zabala berak. Herririk bai ote da errenterik hainbeste bertsolari sortu duanik. Baina Zabalak artean plazaratu gabe zituen besteak beste Jose Zapirain eta Juan Cruz Zapirain anaien bertsoak. Eskuetan zituen bien bertsoak. Batetik Juan Cruzenak. 7 bertso zail. 6 bertso paper eta liburuska bat. Liburuska Santa Genovebararen bertsoz osatua. Guztira 163 bertso. Bestetik Joseren bertsoak. 31 bertso papel. Eta bertso papel horiek eskutan hartuta badoala Antonio Bordaxarrera. Juan Cruz eta Jose anaien bizitzen eta pasadizoen berri ikastera. Bordaxarren bizi ziren 2 anaia ezkongai, Juan Jose eta Joakin, eta 3. Manuel ezkonduta. Eta zuetzako batzuk ere han izango zinaten oski. De Juanito, orain dela 45 urteko kontuak. Bordaxarren Manuelek berala aipatuko zion Hondarribiko anaia, frailea. Eta Zabalan ibiliko zen Bordaxarren eta Hondarribian, Juan Cruz eta Jose anaien bertso jasotzen. Haien berri jasotzen, datu eta pasadizo. Hemen, 2 pasarte berrituko ditugu. Lehenengoa Manuelena da. Manuelek idatzia. Izan ere, gure aitaren pasadizuak izenburuko orrialdu batzuk idatzi eta eman zizkion. Manuelek Antonio Zabalari. Guztira 13 atal dira. Honela dio 5. Umetan
behin ere zomentzan eskolara joan, eta 14 urte zituela bere aitak errenterierako eskolara bidali omen zuen. Egunero paluak eta paluak egin nazkatu omen zan, eta esan omen zion gehiago etzi joala. Ta aitak, ta zer egin behartek orduan? Nik lana ondo bete zuen bere denbora horixe. Zahartu zanean broman esaten zuen. Gipuzkoa guztiko lineak osatzeko dina palo badet nik egina. Ondorengo pasarte ere polita da. Antoniok zer galdetuko Manueli eta Salvadorri, eta ea Aitonaren bertsorik baltzekiten. Aitona hori Juan Cruzen eta Joseren aitatzen. Jose Vicente, errenterian jaioa 1808an, eta Bordaxarren hila 1904an. Kontu freskoaz ari zen galdezka, Antonio. Salvadorrek zer esango eta baietz, bazekiela Aitonaren bertso bat. Eta pasadizo eta guzti eman zion. Ordurako ja, 100 urte bazituen bertsoak. Ahozko transmisio harrigarria. Karlista gerratea bigarrena bukatu berria omen zen. Beraz, 1880 inguruan gaude. Bala osoak beren polbora eta guzti alegia nunai azaltzen ziren. Juan Cruzek eta 3 lagun juntatzen omen ziren. Juan Cruzek 14 bat urte izango zituen garai hartan. Danak mutilkoskorrak. Batean, bala mordo bat bildu, eta gaztain handi barruz batean sartu zuten. Baita otemoio batzuek ere, eta gero su eman. Handik aldendu, babesean jarri eta begira zeudela, han ikusi zuten auzoko gizon zahar bat, Ataño baserrikoa, bere lantresnak hartuta nola zetorren. Zijoan bidetik aurrera joan da, gaztainaren ondotik igaro beharra zuen. Orduan Juan Cruzek atera eta honela esan zion. Ez aurrera pasa, ez aurrera pasa. Zer ba? Gaztaina tiroka hasiko da eta ez aurrera pasa. Utikan. Purrusta egin da bi alizuan mutikoa eta iaparera iritsi zanean hasi da gaztaina tiroka. Orduan izan giro. Atxurrak eta denak botata igesari eman zion Ataño horrek. Eta nora eta Bordaxarko atarira hain zuzen. Haintxe omen zan Jose Vicente ere, 60 urtekoa gutxi gora bera. Tiro otsarekin edo etxetik irten da. Gaztaina zuti gelditu zan ala ere. Ondoren bertsu hau kantatu zion Jose Vicentek Ataño horri. Onuzkero gutxinez 100 urte baditu, bere eginkizuna deneri serbitu. Horren pazientziak zenbaitek balitu, sua emanagatik ez dute mugitu. Gaztainaren izenean kantatu alegia, baina auzoko Atañoarek entenitzeko moduan kantatu ere. Pazientzi gehiago edukitzeko esaten zion, handik aurrera ez pasatzeko esatziotenean, zerbaitegatik izango zala alegia. Bide batez esan da, Salvadorren pasarte honetan azaltzen da auspoa bilduman, lehenengoz Ataño izena. Berez, auzoko baserriaren izena. Baina, oraindik bada besterik Zapiren anaiak liburuaren bueltan, eta guretzat garrantzitsuena. Zabala, mingainetik tiraka ari zaiela Manueli eta Salvadorri, Salvador ohartu da
Manuelek orrialde batzuk idatzi dituela. Eta hor botatzen dio Zabalari baserritar hizkeraz. Nik badet nire aitaren historia lege bat edo egina. Baserritaren hizkera. Historia lege bat edo. Eta Zabalak bapatean diplomazia hondirik gabe ekarri. Eta Salvadorrek eskuizkribu bat eman Zabalari. Bitxia da kontua. Bi anaiaren bertsoekin joan zen Zabala Bordasarrera, eta beste bi anaiaren kontaketekin itzuli zen Donostiara. Guapa hotxa. Salvadorrek Antoniori emandako eskuizkribuan zegoen hain zuzen Txantxangorri kantaria. Ia osorik. Zabala berehala ohartu baitzen komeni zala 34 kapitulu eranztea. Gaur, Koldo Mitxelena kultur honetan dago eskuizkribua. Hemengo liburutegiaren web gunean ere bai interneten. Dokumentu ederra da. Baina gatozen Txantxangorri kantaria honetara. Joamarik dio hitzaurrean, obra batek balio literariorik izango badu, sinesgarria izan behar du ezinbestez. Euskal literaturan obra gutxi daude, hau baino sinesgarriagorik. Hain da egilea, eta ez bakarrik sinesgarria kontatzen diguna. Eta halaxe dago kontatua. Salvadorrek bete-betean asmatu zuen nola idatzi. Lehenik, aita bera, Jose, jarri zuen eleberrian bere bizitza kontatzen. Hala esaterako, Txantxangorri kantarian Joseren ahoz kontatuta aurkituko ditugu, hau da, lehen pertsonan kontatuta, Josemarik irakurri berriak. Manuelen eta Salvadorren pasarteak alegia. Dana esan da, eleberrian gogorragoa da Manuelen pasartea. Sufrimentu asko dago Joseren eskola urteetan. Salvadorren pasartean berriz Josek 8 urte ditu. Bera da Juan Cruz anaiaren kin dagoen mutiletako bat. Eta dana ikusiko du. Eta aita Jose Vicenteren bertsoa ere entzun zuen. Hori dena kontatzen dio Josek ika Ataino Basarrian jaiotako gazte bati. Nun eta Bordasarretik gertu. Eta hori dena egun batean. Askotxo da, bizitza oso egun batean kontatzeko. Baina irakurlea ez da horretaz ohartzen. Erabat harrapatzen baitu kontakizunak. Hain dira kontu biziak eta hain daude ondo kontatuak. Baina beste zerbati ere zor izango dio eleberri honek sinesgarritasuna. Seguruenik, Salvadorri ezetzaion burutik ere pasa, eskuizkribua inoiz argitaratuko zanik. Eta horrexagatik idatziko zuen sano-sano, Madalenetan Bordasarren ariko baliz bezala. Baina hori bai, kontu horiek aitaren agoan jarrita, eta auzoko basarriko gazteari, Atainori kontatzen ariko balitzaio bezala. Komeria gero etorri zian, Salvadorrentzat liburu argitaratzerakoan, idazlearen izena jarri bihar, ura sustua. Zer egingo eta Ataino ez izena jarri, auzoko basarriaren izena eta hango gaztearena. Kontakizun bizia da eleberria, pasarte biziz osatua. Hoietako bi bereiziko nituzke bestei ez arkendu gabe. Bata, Joseren emaztearen heriotzarena. Izurritea du izenburu eta 7 orrialde ditu. Ez dakit, zenbat aldiz irakurri dudan. Eta irakurri dudan bakoitzean bete egiten naiz. Badakit zer jartzen duen, zer datorren, eta hala ere unkitu egiten hau aldi bakoitzean.
nola gelditzen den Jose Alargun, amari gabeko 9 semerekin, denak mutilak, zaharrenak 15 urte, gazteena jaio berria. Ez dugu hemen irakurriko. Hortxe duzue, Izurritea izenburuaz. Lehen ere bai ziren izurriteak, eta ez gaurkoa baino xamurragoak. Bigarren pasartea 4 bertsok osatzen dute. Josek kontatzen duenez, Jose Ramon semea jarritako bertsoak dira. Ondarretako kartzelan, hil baino ordu beteren bat lehenago. Izan ere, aita eta 7 seme atxilotu zituzten Bordaxarren, 1926ko irailaren 14an, bazkaltzen ari zidala. Beste 2 semeak frentean ziren euskotarrekin. Eta San Marcos gotorlekura eraman zituzten aita semeak. Aurrena, aita eskatu zuten. Bordaxarrera bakarrik itzuli zeneko pasartea ere, poliki irakurtzekoa da, hunkigarria. Gero, 3 seme gazteenak utzi zituzten libre. Baina beste 4 semeak Ondarretako kartzelara eraman. Eta han, epaiketa lege batein, gerra kontseilu guztiz sumarioa, dio Piok bere liburuan. Eta 2 zaharrenak, Jose Ramon eta Antonio, hiltzera kondenatu. Urriaren 22an, goizeko 6:30 fusilatu zituzten Ondarretako kartzelan. Biharamunean jaso omen zituen aitak, Jose Ramonek, hildako seme haietan zaharrenak idatzitakoa. Hala dio liburuan. Gogoan izan, Jose ari zaio hizketan, ataino gazteari. Urrengo egunean, Bazkalondoan, etorri zuan azken orduan. 2 semei lagundu zien jesuita, ilaurretik haiek egin zituzten eskutiz banarekin, eta haietako baten andregaia negar eta negar berekin zekarretela. Ez idan gauza berririk esan. Nire semeak ezagutzen bainituen. Gorputz eta harimaz hiltzaileen alde zegoen, jesuita alegia. Arrazoi osoa ematen zien horiei. Berriketarako berriz oso gogo gutxi neukaan nik. Nire semeen eskutitzak oraindik hemen geratzen ginenontzat agur bat besterik ez zituan. Bietan zaharrena, bertsolari polita zuan, baina bertsoa jartzen ohitu gabea. Orain kantatuko dizkiadan hauek harenak dituk. Hil baino ordu beteren bat lehenago eginak. Erurik gabe hiltzerago. Erurik gabe hiltzeragoaz, aita eta anai maiteak. Gazte gerala utzi beharra, dena nahi gabez beteak. Gure odola garbi ditzala, egin ditugun kalteak. Agur ez dugu aizkiek emango.
Agur Juan Jose eta Saturnino, Joaquin eta Salvador, Juan Cruz Manuel eta Jose Mari, geratzen zeratenakor. Ate ondoan dira etxaiak, gure ordua badator. Gutzaz oroitzen zeratenean, otoi bihotzez maitakor. Agur betiko osaba izebak, eta lengu sukutxunak. Agur bihotzez adiskideta, maite ditun ezagunak. Ustekabean bukatu dira, nere munduko egunak. Hemengo partez orain zeruan, egingo ditu lagunak. Ez gorrotorik izan inori, izan elkarrekin lagun. Iraunzazute beti euskotar, eta euskaldun. Eliza maite kristau bezala, bide zuzenetik jardun, orain beresten geran berriz, elkarri ikusi dezagun. Barkatu da. Gure etxian, esate baterako, galera zita dago, doinu hau kantatia. Ni, azte naiz, nire bertsua kantatzen, doinu honekin, alabak zaitun esaten du, fuera, isildu, bestela, bea, negarrez azte baita. Da, alabak baditu, 40 urte. Eta bertsuak bukatu ondoren, honela dio Josek Atainori. Antonio, anaiaren izenik ez di jartzen. Ura aldamenean baitzeukan 28 urteko gazte bikain askoa bizia emateko bereitzia. Eta abar, arnasa hartu eta aurrera. Ni Salvadorrekin behin bakarrik izan nintzen. 25 bat urte izango dira. Beko errota jatetxean izan zen Jaizkibelen magalean. Lau ginen mailan. Zabala, Joaquin Berasategi, Salvador eta Laurok. Bazkaritan, azken aldean, lotxagabetu ere bai pixka bat eta txantxangorri kantaria hasi nintzen Salvadorrekin. Aldamenean, bainuen. Eta botanion.
bai ederra dirala Jose Ramon anaiak hil aurretik jarritako bertsoak. Irribarre txiki bat eginda, esan zidan Salvadorrek, nik jarriak dira bertsoak. Orduan, ez nuen reflejorik izan. Galdetzeko nola egin zituen bertsoak. Galdetu izan banio, Piok bere liburuan dioena kontatuko zidan. Alegia, Jose Ramon anaiak papel batean lerro batzuk idatzi zituela Ondarretan hil baino lehentxeago. Bertso lerroen itxura ere badutela batzuek. Eta jesuita bat joan zela Bordaxarrera haiek eramanez. Eta gero aitak bertso bihurtu zituela lerro haiek. 4 haundi. Eta aitak egindakoaren arira sortu zituela berak, beste 4 haundi, baina berak ere Jose Ramonen lerroak oinarri hartuta. Eta behar bada kontatuko zidan zalantzan ere egon zala. Jose Ramonek idatzia jarri, ala aitaren 4 bertsoa jarri liburuan. Baina azkenean, bienak uztartu. Aitak bezala 4 haundi sortu. Orain Juanitok kantatu dizkigunak. Baina anaiak idatzitakoari zuzenago lotuz. Dana esan da, anaiak idatzitako azken lerro haiek ere ez dute indar txikiagoa. Merezi du irakurtzea. Nere aita eta anaia maiteak, gola ibiltzen nahiko zuan gure jainko maiteak. Zuei ere ditxa on bat dizuela eman, Birginia graziaz beteak. Gure odolarekin garbi ditzala guro munduko kalteak, agur esaten dizuet nere anaita munduko lagunak, bukatu dira kontatutako egunak. Munduan ez dira denontzat olako oportunak, hemengoa utzi eta zeruan eitera nua ezagunak. Nire azkenengo agur ederra, aita Juan Jose, Saturnino, Joaquin, Salvador, Juan Cruz, Manuel, Jose Mari. Goraintziak, zerura arte, ondo bizi eta katoliko onak bezala, euskotar zintzoak bezala gure ama Elizaren alde egin. Baina nik reflejorik izanez, Salvadorri mingendetik tirakasa egitzeko. Egia esan, Salvadorrek ere ez zidan aukera handirik eman. Izan ere, ez zion asko iraun irribarre txikiak aurpegian. Zer erantziko eta oraindik entzuten ari naiz, bi anaiak lurrera erortzean atera zuten kankatakoa. Bai, Txantxangorri kantaria eleberria izango da, eta zenbait kontu modlatuta egongo dira, baina hemen ez dago gezurrik. Bestalde, egia gordina kontatzen ditu, baina ez denak ere. Zabala berehala ohartu zen horretaz, eta berehala ikusi zuen gutxienez beste 2 liburu atera zitezkela handik. Espetxeko negarrak, Ondarretakoa kontatuz, eta zigorpean San Cristobalekoa kontatuz. Eta abar, horrela segi dezakegu hizketan orduak eta orduak, baina Imanolen eta Pioren txanda da. Eskerrik asko. Txantxangorri kantaria, entzuten alda? Bai. Juan Mari Irigoyenen sarreratxoa. Izaurre moduko hau egiteko, Pelok zerbait martxosua egiteko esan zidan. Eta nola nik Pello persona ezin seriagotzat dudan,
baita idazle ono ontzat ere derradan bidena bar, amen egitea erabaki dut. Testuan urrunegi joaten ba naiz, beraz, bota errua peli hori eta ez fundamenturi gabeko altzatar erdi ilustratu honi. Salvador Zapirain, ataino ez izenez, Bordaxar izeneko baserrian jaio zen Errenterian. Naiz eta altzatarrok, maiz, Bordaxartarrak altzatartzat hartzen ditugun. Baserria bi herrion arteko mugan dagoenez gero. Atainoren bizitza ondorioz umetatik baserri kontuetara lotua izan da. Eliz kontuetara ere bai, kaputxinua ere izan baizen. Beste datu bat, altzatarrok hemen altzan, Los Boskosko auzoan, kaputxinuen parrokia bat genuen. Are gehiago, haiekin konfiantza handia hartu eta nola haiek Hondarrabian komentu bazuten, pelota leku bat ere bazuena, ara joaten ginen noizean behin. Baita pilotan egin ostean, bertako komunitatearekin bazkaldu ere, nik gonbidapen bat egin konplitzeagatik, kaputxinoen konmentura dela, edo arzakera, edo zuberoara, edo zen gauza, kar. Hondarrabira joaten ginen bizitaldi haietan beraz, ataino ikusteko eta arekin solasean aritzeko aukera izaten genuen. Baina solasaldi haietaz mintzatu bada beste norbait. Derradan hasteko Irigoien darrok lotura estua genuela Bordaxartarrekin. Gure aita zena 1936ko gerra zibil inzibilaren ondoren, altzako medikoa izan zen eta behin baino gehiagotan ikusi genuen ura Bordaxerrerako joan etorria egiten. Urrurreko jendea genuen beraz Bordaxarkoa, eta oraindik ere halakoxea dugu. Horregatikan haiekin bizi izandako bi anekdota izango ditut kontagai, ea aurkezpen honen sarbide gisa balio duten. Lehenengoan, Venezuelatik etorritako jesuita bat izan genuen protagonista, Jose Mari Korta jesuita. Gizon harrigarria zen, Venezuelako indiarren defendatzaile sutsua, haiei emana bizi izan zena gorputz eta arima. Korta profesioz ingeniari teknikoa zen eta sekulako abilezia zuen motorrak eta era orotako matxura konpontzen. Bada, ura aldika etortzen Venezuelatik Donostiara, non bere arreba bizi baitziren denda aski ezagun bat zutenak, La Bella Donosti. Zetorren bakoitzean jesuitak bazuen enkargu bat niretzat, izan ere Jose Marik garai hartan bazuen proiektu bat. Kolonbian behi pila bat erosi, 200 buru, 400 edo auskalo zenbat, Venezuelako muga zeharkatu, eta Venezuela hegoaldeko sabanetara eraman, Makiritare indiaren lurretara, haien buruzagiarekin baitzuen Kortak harreman estua, han bazkan ari zitezen. Behi haietatik batzuk jakina haragitarako erabiliko zituen, beste batzuk esnetarako eta bar. Horra zer amez zituen gure jesuita eskuzabalak. Horregatik, nola nik bai banekien Jose Mariren asmoen berri eta nola bainekien Bordaxarren ere ez zeudela geldi, Jose Mari eta biok egun batean bertara joan ginen bisitan. Baita bisitariak zur eta lur gelditu ere bisitarekin. Bordaxartarrek izan ere, behiak eta zaintzeko sistema ezin modernego bat zuten dute, ordenagailu batek zuzentzen eta programatzen zuena eta duena, produkzio maksimoaren funtzioan programatu ere, ez utxik eta ez akatxikienek egin gabe. Behiek hasteko jarraitu beharreko zirkuito jakin bat zuten, belar lastozkoa. Sistema hartan, hala ere, ezer deigarririk eta azpimarragarririk hautatzekotan, ondoko paragrafoan labur bildua datorrena hautatuko nuke. Behi guztiek zenbaki bana zuten. Esan nahi baita ordenagailuak zenbaki ez baliatuta, behi guztiak zituela kontrolpean. Behi bakoitza gainera bere fasean zegoen, behi bat adibidez bazka fasean,
beste bat jaizte fasean. Fase haien artean ordea, bazegoen sari fase bat. Sari hura mokau ezin goxoagoa bazen behiak zoratzen zituena. Halako moldez non behiek fase hartara lehenbailen igarotzeko pasatxan da egiten baizioten elkarri. Ordainean ordea deskarga elektriko bat jaso eta jasan beharko zuten behi bekatariak instantean kikildu eta atzeraraziko zituena. Erabateko diktadura baizen sistema hura, ordenagailu omnipresenteak ezarria eta behiek bete beharrekoa bai ala bai. Begiak zuluan kabitzen ez zitzaizkigula geratu ginen Jose Mari eta biok harri eta belarri. Ni neu hain nengoen zurtuta, sorginkeria baten agindupean ote geunden, non burura irudiak etorri bai zitzaizkidan, García Márquezen idatzitako novela baten barruan banengo bezala. Iruditu zitzaidan halako batean, behiak aurreskua dantzatzen hasiko ez ote ziren, ardiak egan. Inauteriak aurreratu ote zitzaizkigun bada, edo ustekabean oiektu egalari ez ezagun omni bat heldu zen Bordaxarrera bat batean eta gu baitzeko asmotan ote zeuden tribu estraluz lurtarrak. Inguru hartan zebilen Arantxa eta nola gu hain egoera flipantean ikusi gintuen, gazta bat atera zigun, lurraren produktu bat, azken batean lurra hartzen lagundu ziezagikukeena, desflipa gintezen. Alferrik, gaztak are gehiago flipatu bainkintuen hain zer super zaporetsua. Eta han geunden guztiok estasian sartu ezote ginen, begiratu nion markari eta eguzki borda zen, eguzki borda gazta mundialen zehazka. Arantxa, nik propaganda egin dut eta komisioaren zain geratzen atzaizu. Arekin batera, zer gehiago sentitu nuen, nik gogoan nuen Jose eta Atañoren garaiko baserria, frankistek apaldua eta zapaldua izan zena, zikindua eta odolestatua, Atañok bere novelan airoski kontatzen duenez. Latza pasatu behar izan baitzituzten zapiraindarrek, Joseri zeina ordurako alaurgundua baitzegoen emaztea azken aurra erditzea ez beste hil baitzitzaion, Joseri beraz bi seme fusilatu zizkioten, akabatu piztiak balira bezala. Gauzak argi eta garbi alor honetan. Baina arekin nahikoa ez, eta beste seme bat galdu zuen, lan istripu mingarri batean. Eta orain, galdera egingo dizuet, norez litzateke erotuko eta erotzeko arriskuan jarriko Josek pairatu zituenak pairatuta gero? Erantzuna zuei uzten dizuet, entzuleok. Haze panorama iluna Bordaxartarrena. Baserria aurrera ateratzeko ordea, bazuten erremedio bat, bakarra, lana eta lana. Bazuten zapiraindarrek hala ere beste lagungarri bat, kristau fedea, sostengo psikologiko gisa ezin hobeto etorriko zitzaiena nik uste. Baina mirarien esperoan ez zegoen ez, baserria aurrera ateratzerik eta zientzian jarri zituzten gazteek halako batean begiak. Ara bai, nola baserriko gazteek, Arantxak, Jose Mielek, Juanitok, Iñakik, baita ondoren etorri diren ume zail osoak ere, egin beharrekoa egin zuten, egin duten eta egingo duten. Itxura batean bideragarri ezena bideragarri eginez eta aurrerapen teknikoak baserriari aplikatuz azken batean. Piskatean gau. Azken batean. Zerrenda honetan izen batzuk ahaztu zaizkidak, gehienak iraitaren adibidez Josu, baina nola ahaztuko naiz itaz Josu, Euskal Herriko artzainen artean mailotoria baiz, number one. Enteratu naizenez gainera aktorea ere baiz, nola ez bada urteak hiri ere aurrea doazkiala jakinarren morrosko bat bezala konserbatzen baiz, opiltxo gihartsu bat bezala alegia, are gehiago, egi alda Hollywoodetik deitu diatela western bat egiteko? Ez izena ere aukeratua daukak, antza.
Jose Oiarzabal haiz eta Josu Oiarzabal izango haiz. Ahaztu, Josu, ni izan ere idazlean hau eta baino gehiago segiet izenen alor honetan. Gure kasuan, bi gauza lotu behar ditiagu, Euskal Herria eta Far Westa. Bazago aktore aparta bat, zinemaren munduan izar distiratsu bat izan zena, Gary Cooper. Gary berriz gariko hitzekin ordezka genezake, Euskal kutsu guztizkua emanez, eta Cooperren ordez Coopertegi erabili genezake esate baterako. Ondorioz, iretzat ez izen egokiena garikoiz Coopertegi izango lukek, eta izen horrekin berriz irarrakasta super ziurtatua. Zer derizkio, Josu? Egida kasu emaidak negozio honetan portzentaion bat, bai, eta ezaiz damutuko. Bordaxartarrok, ez zaudete ez odol berriaren faltan, eta behon daizuela. Ideia berrien faltan ere ez, baserri triste bat baizik ezena, gora begira jarri duzue, alaitu duzue, eta alaitasuna gauza handia da. Eta zuek horrela ikusteak bizipoz ematen dit, emango ez dit bada. Bigarren kontakizuna hause. Gauden honetan, esker partikularrak eman nahi dizkiet Jose Mieli eta Beronen emazteari Piliri. Zergatik, gehieno jakingo duzue esklerosia dudala gaitz senda ezin bat. Bada, jakinuenean metodo tradizionalek ez dutela gaitzaren prozesuan inongo eraginek, metodo alternatiboetara jo nuen. Eta galdezka ebiliz gero, erromara ere hel daitekelakoan, ez erromara baizik eta Bordaxarreko sukaldera heldu nintzen halako batean. Jose Mielek izan ere erleak zituen, berarekin hitz egin eta hasieratik beretik esan zidan laguntzeko prest zegoela. 3-4 urtetan ibili naiz horrela, Jose Mielek egunero biltzen zituen erleak, gero Arantxari pasatzen zizkion, eta Arantxak biharamon goizean irestarazten zizkidan Begoñak ziztan itzan. Baita Begoña gustura baino gusturago ziztatu ere, kar. Prozesu horretan baina, inkompatibilitate bat azaldu zen ustekabean, eta bazterrera utzi behar izan dituen ziztadak. Gauzak horrela berriro goibeldu zaite emaztea. Baina kontakizun guztiek ez dute zertan ongi bogatu ez da. Eta nik nire lerro batzu hemen. Juan Mari anaiak idatzitako hitzok entzun da gero, eta zuen entzuleon baimenarekin, anaiaren testueri itxatxitako nire urrengo lerro hauek irakurriko dizkitzuet orain. Gu mutikoa ginela, joan den mendearen 40. hamarkadan, egunero pasatzen ikusten genituen gure txaurretik, Bartuten eta San Marcos eta Txorieto giten guruetatik, altzaldera zipristituta zeuden eta dauden hainbat baserrietako zaldikarro azokara bidean andanan zijoazenak. Ia ordena bertsuan etortzen ziren bata bestearen atzean. Buruz ere bagenekien zein baserriko karroa etorriko zen handik gutxira, gure begien aurretik pasatu berri zenaren atzetik. Baserri horretako batzuen izenak aipatzearen Katalinene, Marru, Zilarregi, Audariz, Pelegrinene, Martutegi, Zilarginene, Txurdinene, Gazteluene, Amuede, Irasuene, altzako baserri hau ez gain, baita Errenterako udal barrutiko putzueta eta nola ez Bordaxar baserria ere. Baserri horietakoa ziren bada azokara joan etorrian gure etxe ondotik igarotzen ziren zaldikarroak. Baserri horietako orduko eta oraingo biztanleak goraipatu nahi ditut une honetan eta nire eskerrona adierazi egindako lan eskergagatik. Bordaxarko karroaren gidari hango seme Joakin etortzen zen. Errena zela ondo gogoratzen naiz. Gizona deitsua, neskamutikok asko estimatzen genuena. Izan ere, karrora igotzera gonbidatzen baikintuen noiz behinka, eta berarekin metro gutxi batzuk egiten baikenituen azokatik bueltan mirasun aldera baserrira arte edo. Zer zaldi karro batean joatea baino divertimendu oberik neskamutikoentzat, zer jolas entretenigarri horik guretzat? Ferietako zaldiko maldikoetan edo eta karruseletan adina gozatzen genuen umeok Joakinekin egindako bidea etxo zoragarri haietan.
Joakinek hainbatetan bere aita aldamenean zeukala egiten zuen joan etorrian. Gizon txiki baten irudia daukat gure gordean ere oroimenean. Oroitzen naiz nola urra oio eginez igarotzen zela gure ondotik Joakin semearen alboan, guri umeoi irri algara sortarazen zizkigula. Urteak aurrera jakin genuen harriduraz, gizon txikiura Bordaxarko txantxangorri kantaria zela. Oso ezaguna genituen bestalde, Bordaxarko bi seme altzara bizitzera etorria. Bata Juan Cruz, sindikatu deituriko gure etxe berberean bizitzen jarri zena, Martilungo alaba zen Maritxu Elizalderekin ezkondu zenean. Etxearen bi muturretan bizi ginen hain zuzen, 5 familiekin osatutako etxe handi hartan. Haiek errepidearen ertzertzean eta gu Donostia aldera begira. Bitxigeria gisa. Juan Marik ez bezala ezagutzerik izan ez nuen haren anaia Salvador Kaputxinoaren argazkia, gaur aurkezten dugun liburuaren azale galean egile gisa ikusten dudan bakoitzean, Juan Cruz anaiaren eta gure etxekide eta lagun izan zenaren aurpegia berbera dakusadala aitortuko dizuet, hain ziren bi biok antzantzekoak. Bata bestearen klona iaia argazkiaren arabera. Eta Bordaxarko beste semea Josemari, Altzako plazara bertara bizitzera etorri zena, Josepa Goikotxoarekin ezkondu zenean. Gogoan dut perretxiko zale amorratua eta bilatzaile aparta zela. Eta azkenik, abaguneaz baliatu zertxo bat esan nahi diat Juan Mari. Izan ere, behin baino gehiagotan entzun izan diegu hiri, lehen erbi bat eukakela eure mian eta orain aldiz dordoka bat. Bada, zera aitortu behar diat, irakurri berri diagu nire testuan sartu dituan hainbat iz luze bezain katramilatxo horiekin, ia ahoska ezinak, ala nola Bordaxar tarrarrak eltzatartzat, bueno, ondia zeudek. Eta zer esan azken bi perlatxo betaz, ziezagikukena edota el daitekeelakoan, hitz horiekin alegia eure delako dordoka famatu hori, neure mian pausatzen sumatu diatela leitzen ari ninduan bitartean. Ire miatik nire miara egindit jauzin donbait, eure askotariko fauna anitzaren dordoka astun horrek. Nola untxiek jauzi egin ohi duten zirkuko pailazo edo prestidigitadoreen kapela edo txistera luzeetik. Barkatu dira txantxa Juan Mari. Eta besterik gabe liburuaren nazioarteko egun atzeratu honetan, eskerrik asko entzule izan zareten guztioi, zuen arreta eta pazientziagatik. Bueno, claro, bi izdari hauen ondoren, hitz egitea zaila da, Bueno, lehendabizi eskerrik asko, bai Xavier Andonegiri eta bai Pello Esnali prestatu duzuen edizio eder eta zehatz hau argitaratzeagatik. Eskerrik asko ere Juan Mari Irigoyeni, bere hitzaurre dotoreagatik. Eskerrak ere eman behar dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura, Lankidetza, Gazteria eta Kirol Departamentuari. Honelako ekimenei beharrezko babes emateagatik eta eskerrik asko ere zuei. Udako arratsalde honetan hemen ona etortzeagatik. Bueno, ni laburra izango naiz, nire aurretik bai Pello, bai Imanolek, nik uste dut oso ondo aritu direla, Ni hasteko esan nahi dut niretzat oso ohore handia, oso handia dela, hemen egotea eta aukera izatea zuekin Txantxangorri kantari liburu hau aurkezpenean parte hartzea. Egia esan, poz handiakin hartu nuen Lide Aranak esan zidanean Txantxangorri kantaria berriro argitaratuko zutela, Eta are eta poz gehiago hartu nuen egitasmoa gauzatua zela Pello Esnalek jakinarazi zidanean. Berriro diot ohore bada, zeren nire ustez Txantxangorria
gutxienez oroimenean. Horregatik, iruditzen zait, euskal kultura tradizionala ezagutu nahi duenak Atañoren nobelak irakurri behar ditu, derrigorrez. Orain dela 15 egun jaso nuen nik liburua, Pelliok bidalita, eta segituan jarri nintzen irakurtzen. Oso gustora hasi nintzen irakurtzen, eta harrezkeroztik bi irudi daramatzat buruan bueltaka, biak oso indartsuak, eta zuekin partekatu nahi ditut, nolabait esortzismo bat bezala, ea burutik kentzen ditudan. Lehenengo irudia da fraide bat baratzean. Nik egunero ogia erostera joaten naizenean, Hondarribiko kaputxinoen komentutik igaro behar dut, komentuen aurretik. Eta badakizue azken aldi honetan, Okindegiaren kanpoaldean ilaran jarri behar garela, Badakizue 2 metroko distantzia hori mantendu behar da, eta derrigorrez kanpoan itxaron behar da, Eta itxaroten ari naizen bitartean, konbentua begira, eta hor irudikatzen dut baratzaren erdian, fraidez jantzita eta txapela buruan, Salvador Zapirain aitzurrarekin lanean. Salvador inpernutik atera eta lanik eta ilusiorik gabe kaputxinoekin joatea erabaki zuen. Konbentuan, bake pixka bat lortuko zuelakoan. Baratzean aritzen zen, han orduak eta orduak hortua zaintzen. Eguzkia sartzen zenean, mokadu jan, beharrizko etoitzak egin, eta haren gelatxora joaten zen. Bertako intimitatean idazteari ematen zion. Idazteari eta gogoratzeari. Baratzean bezala, gela umil hori bere gune askatua zen. Idazterakoan gogoan zuen Jose, gogoan zuen aita, gogoan zituen anai fusilatuak, gogoan espetxean sufritutako urteak. Gauez idazten zuen eta ia ezkutuan. Komentukideek esan zidatenez, Salvadorrek debekatua zuen haren familiaren tragedia hitz egitea konbentuan barruan. Han ibiltzen zen idatzi gogoratzeko eta gogoratu idazteko. Eta bigarren irudia da gizon heldu bat, sukalde batean, eta hori Jose Zapirain da, Darxarreko sukaldean, malkoen artean hildako semei bertsoak kantatzen. Irudi hori Jose Gartziak eratu zuen bertsolaritzaren historia artikulu batean. Eta nik askotan nire buruari galdetu egin diot, nola kanta ziteken egoera animiko horretan. Orain ikusi dugu, ze zaila da kantatzea emozioz betea zaudenean. Zerk eraman zuen aita semeen heriotzari aurre egitera bertsoen bidez. Eta nola kanta edo nola konta daiteken izugarrikeria. Badirudi, pertsonen hizketarako gaitasuna muga bat duela, eta horren ondoren amildegia dago. Amildegi hori isiltasuna da. Eta nola gainditu hori, amildegi hori, da Jose eta da Salvadorrek egin zutena. Bai Josek eta baita Salvadorren kasuan, emozioa eta oroimena da haien sorkuntzaren jatorria. Bai batek bertsoak kantatzen edo besteak horrelako historiak idazten, Zapiraindarrek barneko sentimenduak askatu zituzten. Kostata jenden aurrean jarri zituzten haien justiziaren egarria eta Euskal Herriko maitasuna. Mila esker. Bukatzeko,
film edo pelikula honen amaieran bezala, eskerrik beroenak. Hasteko, Gipuzkoako Foru Aldundiari liburu ateratzeagatik. Eta bereziki Mari Jose Telleriari kultura zuzendari orokorrari. Eta Foru Aldunditik atera gabe, mila esker euskara zerbitzukoei. Itzultzaileen buru den Joseba Arkiziari eta batipat Xabier Andonegiri. Mila esker, Xabier. Xabierrek erabili beitu Goldea Txantxangorri kantaria euskara batuan jartzen. Ondorengoek atxur lanetan aritu gara, kolpe txiki bat hemen, ukitu batan. Eta horretarako beti gertu Auspoa taldeko adiskideak. Jose Mari Iriondo, Javier Kaltzakorta, Frantzi Landatxe, Lide Arana. Eskerrik asko denoi, behin da berriro. Gainera, Zapira Indarron laguntza ere izan dugu bi kontu argitzeko. Bata, zer jolatzen Tikili Takulu izenekoa. Mikelek argitzen du 164. orrialdean. Bestea, zer esan nahi duen eskera hitzak. Ez baitu gaurgitu inungo iztegidan. Eskerrak Iñakik 34. orrialdean xe azaltzen duen. Gainerako oharrak eta argibideak gurea dira. Eta liburua presegoenean marrazkilariaren esku jarri genuen. Eta marrazkilariak Idoia Beratarbidek marrazki dotorez osatu. Eskerrik asko, Idoia. Eta ondoren Aldundiko inprentako langile finen eskuetan utzi. Eskerrik asko denei, batez ere Asier Rotetari. Hauxe da emaitza. Segi gozatzen. Eskerrik asko.